Izen berriari dagokionez, Musikebarri, 100 urtez kulturari zuzendutako landa batean altzatu da. Zentroaren izenaren jatorria udalerriko tradizio toponimokoan oinarritzen da. Getxoko leku izenak liburuak jakinarazten du, hasiera batean, 1928an, Algortako Gran Zinema 1982an, Getxo Antzokian bihurtu zena, kokatu zen landa musikal landa deitzen zela. Musike, gerora Mujika, familiatik hartu zuen izena. San Nikolas Eliza eta egungo liburutegia ere kokatu ziren lurren jabea. Euskaraz, musika melokotoi hitzaren sinonimoa da. Getxoko arte kultura eta kongresuen zentro berriaren izena Musikebarri da. Bertoko tradizioan oinarritutako neotoponimoa zentro moderno eta berritzaile bat denak hartzen duena. Eraikin berria da, ekipamento aurreratuenak dituenak Getxo Antzokiaren lekuko hartzeko, Getxoko eta inguruko kulturgintzaren erreferentziazko espazio gisa. Proiektu ziragarria da, kulturaren esparruan egindako inbertsio esmateriala eta halaber Getxoko jarduera ekonomikoaren sortzaile naiz biderkatzailea.